soldadu iese, makik eskapatu, gerren. Volevano eskapatu. Eta Frantzitik amarra etorri zian batzuk, izian, no? Gero soldadu oten zian, errinta, guan bagerna gordetzen horitzen da, aston hartuten hori dut baserritaretenak, kenduiten betzuten gaineko, soldadu. Ni gerran jaionez, asto kusik, irua gerran jaiok idume. Norberak iken behizun, baratzak eta gero zerrik eta esatera egin mazela eta gozeik ez. Kaleko etxeak baserri mazela zian, behiakin eta zerrikin eta hola, bai. Joten zian zarnak, anai zarnak eta joten zian lanera basora eta bindukalda atzeta joten zian, eta gu koskorrantxonak, atzio jaiotzen geneanak, hartoi horrenta, behi horrenta, ondo mantokinta, astokinta, eta amare, kanpon dikzaten nintzen terrenotena. Bai, eskolera. Ni gutxi eskolera. Gure bai, neun udan lanak egiten. Atxakinta, amakinta, txako lanak egiten. Herriko joten zian. Amar urteetan hola zita, gordune batzutan, katarrok egin geditut eta lehitzen, eta hola, jasio nun, sumar besta, divizioa, eta hola, beste idea. Lehena hor plazako. Zuin ondon, Plazak, bai behintzat. labadara kusi ezo. Zubin ondon, labadara bat, arregainen zen dena. Neskana. Neskana. Neska uzina. Euskara. Ordura erdaraz. Denak erdaraz. Den erdaraz, kalen den euskaraz. Kalen euskaraz. Kalen den euskaraz. Eskolan denez. Euskara. Ez da men personikan euskaraz ez dakiniga. Guizutan ez da personik euskaraz ez dakiniga. Den euskara, dena. Hemengo euskara eta bizkaiekore oso diferentia. Gurekin oiartzukok antzan dira, Tolosa. Zetzen da. Bai. Ordu gehiago. Zaharrak joten zian, amaberkinak eskuplari oken, arrun zaharratzianak. Gero neskaiz beste joten zian, Purísima Concepción, Markena zinteke. Hiru arrandarra joten zian, beste eskuplario batzuken, eta eskola gumen joten ginen, hilen biaren goian den, denak lau jandek hartu gizaten zian. Eno horrez. Elizara joten ganak, zarrak. Mendiga. Mendi ikatza egiten da, ikatza egiten da. Txundarrak inda. Kanpora joten zen jende asko zera, basura, azte. Basura, txundarrak egiten da. Izan dut diak minak, bazia leheno, min eta minak, hemen, mendika 5 kilometro dela, minak izan dut zian, orduan, izan dut ginean, 1400 historia, eta gaur deneun gaude 800 ingurua. Eta gero mina bukatu zian demore izin zen Añarbeko presa. Presa hori intzen demore, jende guzia dena, jende guzia, hemengoa zen, herriotan bizi zen. Gero, barraka batzuk, ane bai, Añarbeko. Egon, bai, konstruzion. Hemen? Hemen ez, hemen dikit, hemen txer asko babia, berri egiten egianak, ez? Eta gero gainera joten dira, kanpoko konstruziotara, erranira do. Leno lehitzen asko. Lehitzeko papelerare. Papelerare joten dira. Hane, zaharrak ez ditu zian, eta gazte gutxi hartzen dira. Bosto zei, hoi gutxio. Eta tabernak gauza berdina. Leno bazian. Denda bai. Arrun politxa, deuzaz, gordi nizterat parazan es como espatek eta denak erritori eta dantzen lerritzen egita gero masalaztaka, iluntzu dutxera. Gubentzak eta ezkenean ez txutuntzen ez donostera ez erranira ez bailera ez uzatzonez, erritik. Uzatzonez auto, txistu, Benardo eta Horizonta, Benardo, eta Rio hori bat. Benardo kordiona, beti bat, txistua, txistua.
Eta motik ikan kontentu biltzik ginen, eta gero juntzoko itxeitxe ginen, eta ala, juntzoko itxeitxe. Soin ez da soilik izaten oain erdi. Eriko jendea bakarra. Martxaten. Eta gazteik, hauztu amabosten. Beti sexenak eta... Pilota partiduke bai, pilota partiduke betiko bizandu dira, zezenak ni beti izena, zezenak bai, eta... Aizko da posturta entzientzian. Bai, eta musika beti, bai. Goizo gordo bikarte, gordo musika. Oain adrebes, oain gaztek loikin dute unaz, gabaz atetzen Baina kanpoko jende asko, totxundan ben zer bete denen, gaztea. Bueno, Ongi. Ez, Lehen lagunak, bai. Lehen ogan okinta izaten zen pikia. Partidu Oan ez, oso lagunak, donde gara goienik ontere bai. Pues nada zo, deportistak zan oiu. Oain momentu, nola izolak, joterik. Gero nire iloba salaberria bat bere momentun osatu zen. Eta gero bakerok neskak eta mutilek eta... Ginen kotxe guzitan bitiru kotxe da. Dela kotxekin. tosa, unien horitzu bintzat linea bat. Menez trenik edo ez da ben. Autobusan ez egitzen dira, 3 persoan Tosa, ordune, Donosti terrasi intzinteta joteko autosa. Ordune zen, agulen txikitizan. Tasista, bai, nio grebede baten. Bat religioa. Bestea eskolako egoera. Obedentziare bai, obedentziare no, zarari eta teneri obedentzi zuerria.